Zure hitzen arira, Podemos aipatu duzu, ze EAJ-az ez dugu beharrek, ze etengabien ateratzen zaigu. Nola ikusten duzu honetan guztian Podemos? Pues, egia da oso zaila dela planteatzea batzutan nun dauden, ez? Nik uste dut, beraiek ere konturatu direla arazo nazionalari buruz erreparatzen diotenean, horrek botuak ematen ditula Euskal Herrian eta Katalunian, baina kentzen ditula Eurotik bera. Hori da, Espainiar ezkerraren arazo kronikoa. Eta orduan, ikusten ditut, nahiko galduak momentu honetan, ez da bai da honetan bertan, ez? Esate dute, izan daiteke buru jabea, baina ez independentea. Baina zu, problema da zu, herri honi ze eskaintzen diozu. Eta orduan esate dut, independentzia ez da alternatiba bakarra, kontxo, Espainiarentzat bai, ez? Porque inork ez du zalantzan jartzen Espainiako independentzia. Eta gurea zeratik jartzen da zalantzan. Orduan, nik uste ditut nahiko galdua momentu honetan. Beraintza katastrofe bat izan da Kataluniakoa. Besteak beste, eduki dutelako oso posizio kaskarran, baina gero lehen aipatzen duen erregaren diskursoa, ez? Erregaren diskursoak ez du bakarrik disiplinatzen bloke bat. Ez que unionismo demokratikoa txikitu egiten du. Osea, zu balin badakazu, el Paseo de la Castellana, como el Corpus Christi, hiperfotos betea, a ver quién es el guapo que va a defender la autodeterminación allí. Hori da, Podemos egin diotena, eta onartzen dute. Neri Pablo Iglesiasek WhatsAppez esan zian. Es que esto es como defender la autodeterminación en la guerra de los Balcanes. Ulertzen, hori ere lortu dute, esatea, hortik ez, gainera hortik jetxi egiten zarete botoetan. Orduan, nik uste dut, beraien momentu honetan oso momentu delikatuan daudela. Bueno, badago la sexta berriz ere teleprogramazioa egiten eta berriro ere altxatzen, ez? Baina, ni bai ikusten ditut, hemen, oraindik ez dakatela posizio finko bat, ez? Hau da, pixka bat daude, nik uste dut nahiko galdua momentu honetan, ez? Baina guk, besteak beste, hor egiten dugun planteamenduan, esaten dugu, guk erabakitze eskubidea lau eratara ulertzen dugu. Bata da, erabakitzeko independentzia bai, independentzia ez, baina bestea da, beste euskal lurraldeekin zer harreman nahi dugu. Hirugarrena da, pase foral modernizatu bezala. Eta laugarrena da, jendeari ahalmena emateko erabakitzeko. Hau da, gure bizitza berriro ere kontrolpean jartzeko, termino ekonomiko, sozial eta guztietan guzti horretarako daukagu. Horrek, prinsipioz, Podemosekin konektatu beharko luke. Gertatzen da, nire ustez, Podemos daka arazo bat, eta da, que no pueden. No pueden. Eta orduan, egia da, beraiek konturatzen direla horretaz, baina egia da, aldi berean ez dutela esan, porque guk esaten diogunean, markatu, estado hori ez dago demokratizatzerik. Claro, beraiek esaten digun, eta arrazoia dute, joder, Arnaldo, pero no nos digas esto, porque si nosotros ya reconocemos esto, y es que no, ez, eta arrazoia dute. Beraiek badute esperantza Espainia aldatuko dutela. Orduan, zein da arazoa? Soziologia espainola delakoa. Eta barkatu, PP Ciudadanos izango dira gehiengo absolutoa. Datozen urtetan. Eta hori da datorrena. Eta zuk nahiko duzu egin eduzuna, bera realitatea hori da. Eta realitatea Espainian da, dagoela soziologia bat, Espainiar Batasun Sakratuaren inguruan oso egonkortua. Horrek ez du esan nahi edugula kolaboratu behar, eta gonbidatu honetara. Eta nik uste dut, beraien parte hartzea ere funtsezkoa dela. Baina erabaki behar dute. Eta beraientzat gurekin ateratzea ere argazkitan ez da oso arretza Eurotik beraz.